guztiz biluzterela diskontan, zeba oso barnekoa da eta denan artean sortutako diskoa da. Besti bakoitza daka histori bat, eta besti bakoitza daka komposizioa denan artean sortutakoa. Eta horretik nik uste berezigoa eta pertsonalagoa dela. Justo ikusi genuen, 2 urte inguru pasan ditula zuzeneko ematen da, batala garaia bereziken musika epiratzeko talerek esan duna. Hasi ginen konponitzen da, komposatzen da, hori ikusi denon artean atatzezian kantu gehiago betetze gintuztela, eta hortik antia gendun da diskon dauden 10 kantak, eta beste batzuk azkenean kanpon gatu jana sortu genitun, da horrekin inde horra. Eta denon artean sortzea ez da oso ohikoa, normalean egoten da taldeetan egoten da konposatzaile bat edo bi. Zuek guztien artean sortzea erresa izan da edo diskusio handiak egon dira, ze buru asko dira pentsatzen, gauzaz berdinak. Hombre, erresa ez da. Bakoitzak bere gusto musikalen aldetik tiratu beti, eta hor bai eztabaidak sortzea, baina bueno, azkenen beti bilatu zerbait, esatezula bai hau da, eta hemen duzun behar deu, orduan, eztabaida guztien artean beti gaiatu izan geha adostasun puntu batea, baina bai, erresa ez izan. Igual ideia batek ekartzeu oinarrizkoana kantuan, igual gitarra zati bat esertuko, nian zepolita hortik saiatuko behar zeiten. Baina gero ja denak batea emate dio forma bestiei. Igual bai batzutan diskutitze, o etxeun batzeu, baina bueno, uste talde guzti pasatzen zaien gauz bada, eta hortik anatea kantu batzen etxean, beste batzuk egun honak gita, da... Eta bestiek zertaz hitz egiten dute? Gai aman komun bat daukate edo bakoitza desberdina da? Hombre, gai aman komunena da, Angelek esan duzela laitasuna, itxaropena, maitasuna, ez? Eta, bueno, aparte beste gai batzuk baita jorratzea, ez bigarren kantak zen hona 0-6, emakumeen indarkerian aurkako abesti bada. Eta beldurra izan hona beste, izenburuak esatu zertan zijoan, ez? Beldurra, azken zinen pertsona guztik zer dudulako zeren beldurra bizitzean beti. Baina beste guzti, lehioak ireki horren ingurun, itxaropenei zen dute. Piskat denei tokatzen zaien gaia dira, bertukoko identifikatzeko ez dira kantu zaiak. Igual interpretazio aldetik amai dela metaforikoa, baina bueno, harrapa daitekela nundikan nahi joan kantu bat, ez diala, esan nako daude, bi hirugai diala gai hau da, baina bestek igual bakoitzak eman diezaiokela bere ikuspuntu diferentek daitezkela. Zenba denbora tardatu duzue konposatzen eta grabatzen? Eta ja azaro aldeno hasinean konposatzen da kantu bat egiten da dituena, grabazio txikik eta ikusteko kantu nola funtzionatzen zuen, gero berzen moldatzeko, eta gero hasinean disko grabatu genuen baina lehenago single batzuk dira. Lehenago apiriletik ja grabaketa batzuk egin ziren eta Zemuzkoa izan da estudioan grabaketa lana? Gogorra. Zan responsabilidadea suposatzeko bigarren disko barek. Baina gusta, oso gusta. Jakin da lehenengoa zertaz ezun bakizu bigarrenen ze nahizun, bakizu ze ezpezun nahi. Da orduan beti izatea buru jate gehiotea eta... Gara erosago izan da, ez dira preparatuko jungea, jungea zuzenen ja hau olante bat du, da ja... Jakin da zertzen. Eta zaila ikasita, ez? Aurretan. Bigarren disko bat sekulako responsabilitatea izaten da talde bat entzat. Lehenengo askotan sorpresiboa eta lehen bizikoan ireki dezakezu bide bat, baina ja nola baita demostratu zeure talentoa, zeure gogoa eta bigarren disko baten izaten da. Eta nik uste kasu honetan diferentzia handiarekin esan daiteke bigarren hau aurrenendekoa baino asko zobeagoa dela.
diferentzia handiarekin. Komposizioan, tematikan, grabaketan, prestakuntzan, beraiek ere jakin dute delegatzen lan pilo bat profesionalen eskutan, eta nabaritzen da beraiek oso gazteak izan da ere oso helduak direla era berean. Hori erakusten du diskoa.